Nezako izan zen, amesten genuen, eta bagenekien urte terdi leheno eman ziolako ituz bat, gizon hori ez zela ondo eta iten zutela mantendu bizirik, ministruak eta hor zirenak nahi zutena egiteko. Baina zu barrendik zaten zenuen, hau hiltzen denean lortuko dugu, zertik ni dena lortuko dugu, eskubide pila bat lortuko ditugu. Inusentia ginen. Zertik ni joaten izen maiatzaren lehenian Donostira manifestalitara eta esaten genuen gizon hau hiltzien listo. Baina gizon batek ez du ematen goberno bat. Eta ondoko egunetik konturatu zinen, egun hortako posa, ostras, zer? Eta hor ziren Arias Navarro, Martin Villa eta hoi edenak, eta karo, ez ziren partidorik eta zer, baizik antzen gobernu bat. Eta hoi manejatzen zuten, eta orduan gelditzu zinen flash batian. Osea, lehenengo posa, eta gero flash bat. Harrapatu nindun ni etxian 4 urteko mutxiko bat eta urtebeteko mutxiko batekin. Eta, bueno, orduan agintzen zutena egiten. Esan bihartzen nun etxeko Andre, familia aurre atera bertzen nun, senarraren menpe, ezin zenun kontu korriente bat ireki, lanea joan bat zenun senarraren baimena behartzen nun, edo zer gauzatako senarraren sinadura behartzen nun. Zuk behar bat zenun sinadura bajarri, haren baimena behartzen nun. Eta hola harrapatu nindun. Elkarri deitzen genion, egun hortan nik laguneki deitzen nion, eta bueno, Arias Navarro esan zuen, Franco ha muerto. Franco hilda, ja, al izango ahun manifestaldi dara, al izango du, izatak ez ere egin. Eta gero ondoko egunean, flasa. Baina, bueno, zelebratu gendun, txampainan gendun, hori bai. Nik ja txikiak 6 urte zituenian, handikan urte bete baldimazun, handi 5 urte hasi nintzen ja lanian, nik etxian ezin nintzen egon. Eta, bueno, lanian hasi nintzen sukaldari, eta ja beste mobida baten sartzen zea. Umiek ematen juzu ikastolara, eta azten zea laneko mobida batean. Eta nik etxetik ekarri dut, ni baserri batekoa naiz, Hondarribiko baserri bateko hartzukoa naiz, eta han gure baserrian gozerik etzegoen, baina kalian jende asko gozia eta zuen, Frankonan garaian eta hori, eta nik ikusten ditun, haien aitak eta lan egiten bazuten fabrika batian edo, haiek bazuten dirua. Eta ni berriz, jana eta dena baneukan, eta eskolan eta ibili nintzenian, enaukan dirorik. Eta nik esan nik besteen kontura lan egin behar dut. Eta hola zinitzen lanian eta emanion buelta eta mobida guzitan ibili naiz, eta oain ere nabil emakumean eskubidearen borrokan. Zaitik oa indikan ez dugu eskubide berdina. Osea, legez bada, baina gero errealitatean, enpresa pribatutan eta ez dute eskubide berdina. Publikotan baina bestela ez dugu eskubide berdina. Eta nahi gertatu zaiz nik lan indet municipal bezala, badakizu Hondarribian, eta 80an hasi nintzen lanian, eta hasieran emakumea beude kontra kalerateatzen ziren, eta eozin istripotara jun, eta galdetzen zizuten, hola begiratu, bakarri bazeuden, eta ez da gehiago inor, eta gau, lehenengoan tonta bezala esaten zu, baina ez esaten duenek, baina bigarren esaten zenion, ni gauza naiz, nahi baduzute laguntzia presnago, baina bestela banoa, Eta hola, eta oain gertatzen zait, edadismo famatu horrekin, banoa lekutera eta begiratzen haute, hola, amon honek zen nahi oteu, eta bigarren mailako bezala, eta orduan horrekin esan nahi dut, segitzen detela borrokan, asko falta da oraindik. Berak pentsazu zerbait egin behar bat zenun, aitaren baimena behar zenun, eta gero senarraren baimena, eta klaro, gizonari psikologikoki eman zitzaion indar bat sinisten zuela, guri eman bat zeguten gauza bera ingo genuen. Eta, klaro, emakumea berriz hor kokilduak eta beldurrak, nik senarra nahiko hona nun eta lortzen ditun gauzak, baina holako tipua nuelako eta moldatzen ginen ondo, gero tasista zen bera eta berak ikusten zuen egun guzian ez zagola etxean, eta, klaro, nik egiten nuela dena, orduan baitare pixka bat hitz egiten genuen eta baloratzen genuen, baina emakume askok gaizki pasa dute. Gai iluna ziren. Gero ni pixka naiz, hau anekdota bat bezala da, eta kontatu kezut pixka bat atrebitzu samarra izan naiz, txikitatik gola izan naiz, atxonak hasi nau, gurasoak zelaian lan egiten zutelako,
Eta 82an nahi nuen erosi kotxe bat. Zaten gau, zenarra tasista izanik, kotxia berak eramaten zuen, ez genuen guen kotxek. Eta ni motuan ibiltzen itzen gara jartan aur bat hankatartien eta beste atzian. Baina hori kotxi erosi nahi izan nuen. Banuen dirua ja, municipala indizen lanian, eta erosi nahi izan nuen. Eta karo, kartilatik nahi nuen atera dirua. Eta zenarrak esan zian, nola kartilatik dirua, zure kapritxoko kotxe bat erosteko? Ez duzu izan, ez. Eta, klaro, segitu manun borroka hortan lortuko nun, baina derrepente, topatu nintzen bankuko tipuakin eta esan nion, hau gertatzen zait. Hori da zure arazua? Lasai, torri bihar 8 bankura. Eta hartu zian DNI-a, eta kasada hartzen zuen lekuan, jarri zian V bat, lortu nun prestamo eta erosi nun kotxia. Eta gara, zenarrari eman nion muturreko bat, zetean kotxi ikusi zunean, pentsatu zuen nire gurasuak eman ziatela dirua. Eta gara, zantzian, zein diozu, gurasuak eskatu dirua, lotza, eta ez dakiz, nik erosi dut, ni autonoma naiz, eta eskerostik, enun izan, ezer polemik. Baina, gara, hor igonitzen, ni hola izan naiz, da bet, baina bet denak ez dira, hola, beste bat kokildu ingo zen. Legiak hor daudela eta respetatu egin behar direla. Eta gizonak ez duela izan behar beldurrik, ez duela galduko, irabazi egingo duela emakumea berdintasuna lortzen duenien parekidea, edozein lanetan, edozein lekutan. Eta etxian dena zikintzen dugu, dena jan behar dugu, dena gumia bat dugu, denan arte egin, eta konpartitu gauzak. Orduan, hori dena ikasi egin behar da. Ez pentsatzeko galdu egingo dutela, irabazi egingo dute emakumea lortzen duenean parekidea, izatea.